Kaixo, ekain rojo labaien hauzue eta nazionalismo banalaren irakasgai honetan, kasu praktikoa nola egin azaltzera natorkizue oraingoan. Aipatu, aipatu barko genuke, orain arte irakasgaian zer lan du Azkenean, kasu praktiko honetan oinarri moduko, oinarri gisa erabiliko ditugulako alderdi horiek. Hor daukazue, diapositiba honetan, irakasgai honetan, orain arte landutako gauzak edo alderdiak dituzue hortan. E, azken finean, nazionalismo banala eta aplikatzen joan gara pizkanaka pizkanaka. Estatu nazioaren transmisio harkabean nola egiten den, banderena izatzearen biliken, biliken metonimia hori izango litzateke erabilitako irudia, gero edabide nazionalizazioa deiksi omisio eta itzarruntekin aztertu dugu nola egiten den, eta azkenean bananduta dutado kirolari zati bat eman diago edo atal berezia. Hori izango litzateke irakasgaian landutakoa. Hori kontuan hartuta, orain kasu praktikoan eskatzen zaizuena da, Albistegi, bat, e, albistegi baten azterketa egitea oiko albistegi bat hartu eta aztertzea. Hori nola nola egingo dugu ba nazionalismo banalaren teorizazioa kontuan hartuta edo aplikatuta. Irakasgaiana e, landutako materialak elementuak praktikara albistegi baten azterketan egitera egitea izango litzateke helburua sedea oraingoan. Bale nola gingo genuke azterketa hori, ze, ze egitura ibili beharko zukeen analizi horrek, batetik teoria, aspektu teorikoa da, gorputz teorikoa da, orain arte Michael Billiken gandik lan dugun nazionalismo banalarena. Bigarrenik, teoria horretatik abiatuta zen da metodologia, diskurtso edo eduki analizia. Analizia egin nola gauzatzen da diskurtso analizio horren bitartez DX elementuak identifikatu eta kategorizatzean. Eta maileran eskatuko zaizuena da egindako analizio horretatik gogo eta moduko bat plazaratzea. Hori da e, zuen egitekoa. Bale, testu inguratzen moduan gogoratu Aipatu beharrik gabeko ere moa dela estatu nazioa da biden jardunean. Estatu nazioa da erdigunea politikarien nazio izkurtsoetan nazio estereotipoak aipatzen dira askotan oarkabean, jakintzat emana, meteorologia deizi eguraldia gogoratu, meteorologia dena edabidek eguraldi bilakatzen dute eta eguraldi hori da nahi badezue eh, inglesez erabiltzen den, den de hori de hori azkenean dela nazio lurraldeko eguraldia. Eta azkenik irolean antzematen dugu nazionalismo banala ere bai. Hoiek izan daitezke landu berriko alderdiak, albiztegi analizia egiterakoan ere bai. Nazionalismo banala, gogoratu elementu arruntak e, bilatzen ditugu. Ohiko hizkuntza erabilera aztertzen datza analiziak gaien, hartuko, gaien arteko loturetan analizen arreta jarri e, albiztegian albistegian, eta estatu nazio irudikatzen duten errutina elementuak identifikatu. Adibidez, politikan eta gizartea taletan, hemen eta orain, estatu nazioari loturiko omisioak e, eta azturak identifikatu. Izen ondoen balizde hitikoak aztertu du diskurtsoan, gu, haiek, horiek, ze garrantzia duten eta nola zentzu horretan nazionalismoa, estatu nazio nazionalismoa nola gorpuzten den. Kontuan hartu gogoratu mezuaren sortze prozesuan eta harreran arr e, gauzatzen den prozesu bat dela. Hori ikusi, adibide, adibide bezala, naiz eta e, albistegi bateko adibideazten, e, e, Frantzian askotan, hilerrietan edo horretarrietan e, gogorarazten den mor por, la patria hori, ez? Azkenean zentzu dira hildakoak nongoa dira eta e, e, ez da ipatzen, jakintzat emana da, eta berriar ez da aipatzen jakintzat emana da. Deno dakigu naturalizatua da Frantzia dela. Ba hori, albiztegietan ere antzerako leit motifak edo antzerako simboloak edo partikulak aurke, aurkituko ditugu eta hori dira zuekas honetan, eriketa honetan identifikatu behar dituzuenak gogoratu nazionalismoan ala ere kirolean. Azkenean, hor, kirolean gogoratu e, era, e, aplikatzen direla, edo haukitzak egula nazionalismo agerikoa eta nazionalismo banala, esan bezala, ba, e, exaltazio nazionalista batetik baina bestelako partikulak edo gu eta haiek eta horrelako kasuak adibidez markaren azal que sí, que somos campeones, bai nazionalismo aldarko dago, Espainiaren nazionalismo alde batetik, baina baita ere, kezi, si, que ke nor da somos hori. Zentzu dira, irakurleak, en, en edabide horretako idazleak, zentzu dira, azkenean deno somos horrek, irakurleak ulertutzat ematen du, jakintzat ematen du, bai, kazetariek eta bai, irakurlek, somos hori, Espainiar nazio estatua dela. Ba hori da, horrelako elementuak bilatu barko zenituzkete. ituzkete albistegiaren analizian. Orduan, ondorioetan hausnartzeko, ja maiera aldean, amaiera aldera, analizian, kontuan hartu barko zenituzket ere, estatu gabeko nazioen egora nola gelitzen den kasu honetan. Ezkenan landu nazionalismo banalarekin estatu nazioak erreproduzitzen direla gunerokoan, albistegian hori landuko dezue, eh? aztertuko dezuena da estatu nazio bateko albistegia, berdin zait, eh? aukeran nahi dezuena, Espainia izan daiteke, Frantzia edo, edo ingeles hizkuntza batekoa, resuma batukoa, nola erreproduzitzen den estatu nazio hori albistegiaren bitartez. Urduan horren aurrean ondorioetan aipat, aipatzeko moduko izango da estaturi gabeko nazioek Euskal Herriko kasukoa bezelakoa, zert horren eh, estatu nazioen diskurtso erreproduzitza horren aurrean nola galditzen diren. Badago nazionalismo banal bat euskal nazioarena, badago euskal nazioa banalki edo jakintzat emana erreproduzitzen den diskurtso horik edabideetan, hori, hori, hori ere aipagai izan zen ezakite ondorioetan, eta baita ere nola aldatzen, aldatu daitezken etorkizunera begira teknologia berriek edo edabidea kontsumitzeko modu berriek zer motako, zer motako eragina izan dezaketen nazionalismo banalean. Hori da egite askatzen zaiz, e, zaiztuena. Bale, kaso honetan, bueno, amaitzeko, kaso honetan amaitzeko e, izango litzateke abenduaren, abenduaren amaiera aldera, epe, epe e, azaleko bat, e, gutxigora, berak, berako bat, aipatua da, dator horretan, Kaso horretan, abenduaren amaiera aldera, entrega egelako lehiatian izango litzateke, horre beharko zenukete zuen idatzizko analizia, eta azkenean eskatzen zaizuena da ere, en analizi horren zatitxo bat edo labur pentsiki bat, foroan ekarpen gisa egitea. Osa, zuekin gozuen analiziaren ideia nagusi bat edo foroan Idatzizko foroan e, ekarpen txiki bat egitea ere denok hori e, e, denon artean partekatzea. Hori da zuen egitekoa izango litzatekeena. Eta honekin bukatuko litzateke azalpen hau, hurrenora arte.